lehentasuna alderdi sozialistarako da hausnarketa sakona egitea. Zut alderdi sozialista hemen Euskal Autonomian galduta dagoela, bai? Ez dut alderdi sozialistak proiektu propioa Euskal Herriaren zat, bai? Ikuspuntu edo beste modu batean ikusten da politika segurazki Madriletik edo Andaluziatik, baina hemen behar dugu proiektu sozialista, proiektu ezkerreko proiektua eta sozialista edo federalista, baina ez dakit begiratzen proiektu horrek begiratu behar dio Euskal Gizarteari. Bai? Bueno, ni sozialista naiz eta horrela jarraitzen dut, segurazki beste galdatu dute euren egoera edo euren posizioa, nik ez. Nik gauza bera esan nuen ez dakit orain dela 10 urte eta gauza bera esaten ari naiz gaur egun, bai, orduan, alderdi sozialista adibidez Loiolako elkarrizketan defendatu zuen erabakitzeko eskubidea. Orduan, alderdi sozialista aldatu da, bai, eta gizarteari galdetzean ez du zakitzen gizartea. Hori beste aitzakia, beste argudio bat eta beste gezurra bat da. Berritu behar dugu sistema politiko guztia berreskuratzeko gizartearen edo gizartearen gandik konfiantza. Bueno, alderdi politiko berriak sortu dira, ikuspuntu politikotik nik uste dut oso interesgarria dela olako sormena, bai? Beste agenda bat mai gainean jarri dute alderdi politiko berriek, batez ere Podemosek, bai? Nire ustez, Ciudadanos ez da alderdi politiko berria. Hori da, antzinako kontua edo antzinako politika nire ustez defendatzen du Ciudadanosek, bai? Baina, bueno, beste agenda bat mai gainean jarri dute alderdi politiko, eta teno, berritu dute bere diskurtsoa, bueno, hori da lehenengo pausoa, berritu dute bere agenda eta orain benetako politika berritu behar dute. Eta hori, falta zaigu, eh? Ez dut uste, hori, bueno, gertatu denik, bai, nire gustatzen zait hitz betetzea, bai? Orduan esan nuen hori eta utzi nuen politika eta nik jarraituko dut eta orain ibilbide profesionala bueno, oso interesgarria irakaslea izatea nik uste dut irakaslea izatea oso garrantzitsua dela gizartean eta benetako gizarte politika gaur egun eskoletan edo eskola askotan, instituto askotan egiten dela, uste dut. Amairuan, bueno, gobernuko konsejuan edo mailan eta bueno, pasatu nintzen euskaltegiko mailara, bai? Orduan, deskubritu nuen gizartea pentsatzen zuena, bai? Batez ere politikari buruz. Orain berreskuratu dut, heldua izan da, bai, eta baliagarria izan da euskal kultura deskubritzea, idazleak, bueno, dena.